Gaurko musika zuzenean telebista saioa hiru zutabe nagusitan banatua dator. Hasteko, Miren Arraiza musikariaren bizi egitasmoa ezagutuko dugu, kaleratu berri duen lehen diskoa izaki. Segidan, hitz bitan atalean, Sala Struman izango dugu, besteak beste, Epotes eta Dirty Brothers taldeko musikaria. Hirugarren erreportajean, berriz, kamare atzean ezkutatzen den Joni Daunderi argazkilariak gertutik ezagutuko dugu. Iruña zaharreko Carmen kaleko herriko tabernan egindut itzorduan Miren Arbaizarekin. Napoke iria taldean ezagutu nuen urteak atzera, eta gerora Perlak, Joseba Belenuar, Dual Split edo Drumcopters taldeetan ikusi dut gitarra jotzen. Azken bi urteetan, Miz egitasmoa jarri du martxan, bere buruan zituen kantu eta melodiei bide emateko. Argitaratu duen lehen diskoa aitzaki, kafetxo baten gueltan bildu gara luz eta zabal solasteko. Arratsaldeon, Miren. Arratsaldeon, Kojo. Hemen elkartu gara, Iruñako Carmen kaleko herriko tabernan, gaur kontzertu eskainiko duzu, eta aprobetxatu dugu zurekin elkartu, eta argitaratu duzu lehengo diskoa ezagutzeko. Egin dezagun atzera, ala ere, joan gaitezen zure astapenetara, joan gaitezen aipatzea Napokeria, izan zara zure lehenengo musikaritasmoa, eta gerora etorri diren Perlak, Dual Split, Drumcopters, bueno, gaztea zenen arren, ja ibilbide bat baduzu egina, ez? Bai. Esan duzun bezala, Napokeria izan da niretzako nire bizitza musikalean edo lan denbora gehien hartu duena. Eta, ba, justo indala urte bete edo, erabaki genduen ja amaituko zala. Eta, bai, eta, bueno, horren ondotik baino, lehenago ere pixka eta zita, bueno, atxeden aldian geundela edo, hasi ginen Ander eta biok beste gauza batzuetan, eta ba, hor sartu zen Joseba Belenuarren proiektua, gero hasi nintzen Dual Split hori da, iparralde edo Amerika eta hor bi lurralden artean bizi diren anaiarrebekin, eta Perlaken ere bai, Drumcopters ere bai, eta, bueno, eta inbeste lekutan ibilita gero, ba, heldu zait momentua pixkat lasaitzeko edo, bai, denbora... Nola erabakitzen nuen esaterako, talde bat sortu beharren beste lagun batzuekin zure taldea izango zela erabakitzea. Non izan zen puntu hori, bueno, nire kantuak ditut, talde bat egin nahi dut, eta ni izan egin dut pixkat talde horretan ba, arpegi eman duguena, pixkat konposaketak aurrera emango dituenak. Ba, ez dakit egin duten nolan hori pentsatzera eritzen nahi zen, esan edoten ni izango naiz. Hain zuzen ere ez nuena nahi zen nire izenarekin aterako zen zerbait egin, Miren Arbaizaren proiektu lan izen horrekin, ez? Eta baina era berean, ba, kantuak oso hasieratik oso nereak izan dira, ba, baitzen gatik, edo, bueno, ez dakit, momentu horretan ere oso introspektiba neualako, eta ba hori, ba, askotan esaten dena da, baina bai natural. Natural egiten zen zerbait izan zen eta bai, oso nire sentitu nuen horregatik. Thank you.
kantuak hasieratik pentsatua zauden banda bat izateko atzean, edo hasierako ideia zen ba, kantu biluziak izatea, gitarrarekin jotzeko, ahotsa, luperrekin pixka laguntzeko. Nik beti nahi izan dut, euki izan dut amets hori, hori banda bat sortzeko edo bateriak, bajuak eta gitarrak eta pixkator zerbait bueno, sendoagoa, ez, bueno, beste soinu hori sortzeko gogoa. Ta, alare, bueno, hasieran zure etxean zaude eta zure gitarrakin eta nahiko soilak zinan. Baina gero ja, diskoa buruan euki dutenean azkundira pixkat aldatzen. Horre lan handia inda Joseba Balestenak, hasi zan ekoizpena sarduratu da, eta hasi zan bera etxean maketak sortzen, eta hor junzan handitzen kantu bakoitza, ez? Ia hasi zan pixkat banda soinua hartzen. Bai. Beraz, zure etxeko egun gelan esan dezakegu sortzen direla kantuak, bai. Hortik entxeko lokalera pixka Josebarekin forma hartzen dute, eta estudiora zoaz, kantu egia, banda formatoan grabatzera. Horretarako, jaten zara berara, Inigo Irazokiren estudioak, Atala estudiora, azken boladan gauz oso interesgarriak ateratzen ari diren bertatik, eta grabatzen duzu diskoa analogikoan, Inigo horrela egiten duelako beti bere estudioan, hori ere beste puntazoa da, ez? Beste aukera bat, azken boladan asko eramaten dena, pixka soinu, benetako soinu baten bila, o atzera begirako soinu baten bila, eta zorti kantu horiek, zure txan sortutako zorti kantu horiek, bilakatzen dira kantu handi, ez dira landua, jantziak eta soinu batekin, ez? Hori izan asmoa behintzat. Bai, Inigoren aukera, Inigo gana joateko aukera, hasieratik nekan buruan. Berakin azkenengo diskoan, Apokaren azken diskoa berakin grabatu genuen, orduan beste estudio bat zeukan, eta orain montatu berri duen honetan, argi nuen hor nahi nuela egin. Bere modua zuzen duzun bezala analogikoa da, orduan ba hola egin dugu. Eta oso esperientzia hona izan da, ze, bueno, beste erronka batzu planteatu dizkigu, ba, tomak osorik egin behar hori, bateria ez dagoen pintxatzerik, ez dagoen mosterik eta pegatzerik. Orduan ba, asko izan dira gitarra eta bajua eta bateria hasieratik bukaerara, ba, belkarrekin jotzen, eta gero beste gauza guztia pues, gainetik, eta pista muga batekin gainera, kopuru muga batekin, eta ikusi dugu posible dela eta posible dela gauzak ondo egiten badituzu disko gustora geratzea emaitzarekin behintzat. Asko aldatu da, esaterako zu buruan zenuen kanta, gero diskoan atera da kanta, kantuak asko garatu dira edo pixkat muina hortzegoen eta gero emaitza ba, esan bezala jantziagoa o pixkat dutoreagoa. Lanetik dago, batzuk asko aldatu dira, bai. Ja, karo, nik adibes buruan neukan hasieraten naiz da banda nahi nuen ikusi arte ez tozu ikusi, ez tozu ulertzen, ez? Eta beste batzuk enkambio oso soilak ziranak aldaba ibaiak adibes etortzen zait, ez? Ni ahotsakin da gitarrakin, ba hori nahiko antzera geratu da. Orduan, ba bueno, batzuk bai asko aldatu dira, ez dakit. Zinkro esan dut, baina argilunak deitzen den kantua adibidez, base rimiko hori ez zeukan, hasiera baten, eta pila bat aldatu da, zertarako iraun bera ere nik akustikoarekin bakarrik jotzen eman, gitarra akustikoakin, eta hori ba, pila bat gauza daude, bai, adibidez, baina bai, bai, nik uste mentzat niretzako onera egin dutela, eh? Yeah.
bueno, diskoa kalean dagoia, hainbat kontzertu eskin dituzu, eta ez atoz bakarrik, ez eta kontzertu batzu bakarka emango dituzun ere, obiko formatuan Josebarekin. Honakoan banda bat dozu ondoan, diskoa aurkezteko zenbait lekuetan, eta sekulako banda, ez, Miren? Sare... Claro, ba, claro. Bazen pixka naka ipatzea zeintzuk dituzun alboan. Hasi gaitezke bateriatik, Ilarre Agirre, dago, Perlak taldean ezagutu nuen ni, eta gerozi, ba, Josebaren ondoan, Azuren ondoan, ibilitakoa, benetako artista, ez, makilekin. Kristuna, bai, nik ere Perlaki eskerre ezagutzen dut, eta ba, hasierako ensaioetatik ja flipatu inu nola jotzen bateria, eta zelan transmititzen daben. Zera bakoitza, kolpe bakoitza, eta asko gustatzen zait berakin jotzea. Eta horregatik ia proiektuakin buruan hasi nintzen ean bueltaka, argi ikusi nuen bera nahi nuela hor makinak astintzen. Ba, zerri mikoakin jarraituz, bajuan Fernando Lucho Neira. Bai, beste musikari handi bat. Igual ezagunagoa Ruper Ordorikakin eta jotzen da belako, Rafa Berriokin, eta hain zuzen ere talde horretan ezagutu zuen Josebak, ezagutu zuten elkar, eta nik ere horri esker, ezagutu nuen, eta ba bai, ba, proposatu nion, musikal behar handia da, eta irutze zitzaidan emango ziola asko taldeari. Gitarrak importantea dira zure bandan, bi dituzu, eta zu hirugarrena jotzen duzu ere. Azteko, Ibai Gogorza, borrokan taldeko gitarra jotzailea. Ibai Gogorzaia da, bera bere horretan, hainbat musika batera, ez? Ikusten du, badauka ikuspuntu oso berezia, ulertzeko musika, bizitzeko, eta baita ere, ba, zuzenekotarako, borrokan ezautzen duenak badaki, ez? Nola, zelako joku politak iten dituzten, eta badakite soinua aprobetsatzen. Eta, bueno, baneukan gogoa berarekin jotzeko, eta, bueno, pues, bai esko eman zidan, ozak. Eta bestetik, ba, diskoan parte handi izan duen, Joseba Balesten, beste gitarran eta teklatu batzu sartzen ere, ez? Bai, Josebarena naturalago izan da, zehazi iratik egon da prozesu guztian zehar, eta noski ezin nuen kanpoan ez. Eta frentean zu, gitarra, akustikoa batzutan, elektrikoa bestetan, eta ahots nagusiarekin. Bai, oraindik hor gaude, boskote moduan nola funtzionatzen dugun, eta ikusten ze behar duen kantu bakoitzak, batzuetan hiru gitarra ez dielako behar. Eta hori, eta zuzenekotan boskotean ez dute akustik hori jotzen, baina hori da, saiatzen naiz ahotsean zentratzen, baina gitarra elektrikoa hori dute. Bai. Ba, esan bezala, diskoa kalean dago, kontzertuak ematen ari zarete, hemendik aurrera, hemendik nora ibiliko zara, o zer espero duzu, ba, disko honekin, o banda honekin egitea, datozen hilabete edo urteetan. Bai, ala da, bai. Ba, hoi momentuan, momentukoa. Eta da, kontzertua preparatzia, eta ensaiatzia, pixkate bostok elkarren zuten eta ikasteko, ez? Eta, ba, diskoa bera ondo defendatzeko edo behintzat egokitzeko zuzenekotara. Eta gero bat datorrena, minio ditut martxora bitartean hainbat kontzertu, eta hori joko ditut, eta gero, ba, hombre, ondo legoke, ba, kanpora, edo pixkat kanporatxua gode bidaiatzea. Erki miren, ba, plazer bat izan da, zurekin egotea, kafetxoa hartzea, parain zuzenan ikusiko zaitugu, eta bitartean, ba, ondo segi eta ikusten gara kontzertuetan. Eskerrik asko. Zuri. Esta joven día
zen zaila, aukeratu beharroa nahuen bat, hartuko nahuen Ranzi, talde estatu batu erran, nahiko kompletua petzeta jatelako, eta partaide bakoitza nahiko kompletua bebai taula gainean. Diska bat, azken izan ezagutu berri izan duten talde bat, eta diska, azken diska oso potentia pentsa jatena da Happy Old Mad Whistle, dela eslovakiar talde bat, punk rock eta folka lantzen dagoena, eta oso potentia eta asko harritu duztena eta onerako. Kantua nik ustot bakarra aukiotela askotan, ez nazena nekatzen entzuten, eta da The Class taldeko Training Bane kantua. Milioi bat aldizta gero, ondio gustatzen jat eta beste milioi bat entzuten. Ba, esaldi bat beti geratzen jatela da dirti taldian daukun azken diskuan, esaten dagoena, descubrirás que cada día en tu mente hay un recuerdo más y un amanecer puede volver a brillar. Niretzeko abeslari bat kompletua, esango zen hori bertan Bruce Springsteen. Transmititzen dagoen indarragatik eta bere taldekideak zaintzen ditxun moduagatik. MPTB ZMP irubidez kirola etxaudenean, kotxian zedian eta etxian biriluan. Duan kompletua dugu. Askotan beti pentsago, ez? Etxian inun baino beto, orduan arrasteko gaztetxian indogunean kontzertuak, beti pentsa joat oso zuzeneko potentia soinu aldetik eta erosotasuna, ba, familia inguruan beti gustora. Azken aldi zen egon zen lekuetan, gustoraen urtenaz Gasteizeko Jimmy Jazz aretuan, hiru direkto, azkenengo hiru direktuetan, kasi zede soinua dago, bueno, lortu izan dagoen. Orduan, ontxe bertan gustoren urtenan zen lekuetakoa. Ba, kontzertutako bat 5 minutu moduan pasajatena, izan zen Saint Talia Kanadarrekin, arrasten josabianian, hiru aretuan, eta ikusle hasi, eta de klaseko kantuak bukatu ginen batera jotzen goian, orduan. Ikusle moduan politxa, baina berriro bukatu ginen denak saltoka, eta hori nintzako izan zen kontzerturiko gara. Diediruarekin erosen nomen lehenko vinilua, oso gazte izan zen Sorotan Bele diskua aitari oparitzeko gaur honetan. Erosi duten azken diskua izan die hiru lau bat vinilo Berlin inguruan eta zagon Bruce Springsteen, Frankie eta Creedence. Bederatzireun da laro gita lauean izan zen ba, nire lehenengo kontzertu ba, unintzenean ACDC izan zen Belodromo anoetan eta ni kontzertura naizta ikusi nahi nun ba, gordetzea ba, ba, irudi horiek ez eta orduan eraman nun aitaren kamara bera utzi zidan bere kamara eta hori izan zen nire lehenengo argazkia eta musikaren bitartez ni nahi nuen hori ba, argazkiekin ateratzea argileak eta historia horiek eta horrela hasi nintzen bai. Kontzertuetara eramaten nuen karrete bat bakarrik. Hogeita lau edo hogeita hamaseiko karrete bat. Eta, klaro, festivaletan ba, beti normalean hiru talde jotzen zuten. Frontoietan eta gaztetxetan. Eta hori, hartzen ditun, ez neukan talde hau ez daki zenbat,
taldea interesatzen balima zitzaidan, ba, orduan gordetzen itun ba, karreteren argazki batzuk gehienak, ez, talde horretarako. Baina kontzertu bakoitzan 30-eko, osea 34 edo 34ko karrete eramaten du. Gero hemen Irunen junintzen AFI, Irungo Argazki Elkartea, eta han ikasi nun errebelatzen pelikulak eta gero papera ere bai pasatzea. Ni analogikoekin aspertu nintzen asko, ba, prozesua, revelatzearen prozesua eta utzi nun urte batzuk eta gero voltatu nintzen zergatikan, hori, ni segitzen nun kontzertuetara joaten eta beti ikusten nun argazkiak minutu guztietan, ez? Eta orduan ba azkenean ja erosi nun kamera digital kompakta bat eta poliki-poliki ba, berriro, sartu nintzen berriro argazkian eta hori, bueno, ja ordenagailua erosi eta dena daraman dena, ez, hori. Nukan pereza asko ordenagailuarekin ibiltzea eta baina azkenean ba, erosi nun eta hasi nintzen. Ni ikusten diot abanta ipio bat. Hau jendea ba, esaten dula lehengoa askoze zobeago zela eta testurak eta, baina gaur egun niretzat ja ez da nabaritzen analogiko eta digitalen hori, diferentziak eta ja, oso berdina dira. Beti hori hasi nintzen txuriz eta beltzean eta hori iraundu dut, baina hori batzutan ere bai koloretan hori, publikatzen dut Facebooken edo Flickerren jendeari ba le estraña, ez? De repente kolorean, ez, jartzea, baina batez ere bai txuriz eta beltzez, baina hori, ba betidanik atera dudalako txuriz eta beltzez eta estetikoki ere bai ni ikusten diot, ez dakit, ikusten diot, edo indarra, edo... Ni ez bali manen, adibidez, Flickerren hasi argazkia jartzen, lehenengo liburua adibidez, ezen inoiz, igual, publikatu, ez? Pablok ikusi zuen argazki horiek eta deitu zidan, bueno, bidali zidan mezu bat eta hortik hasi zen. Bai, gaur egun sare sozialak eta internet oso garrantzitsua da. Bai, gero denborakin ba ikusten duzu hor ba daukala balore bat, ez? Han atera nuen garaian hartan, ez? Nola atera nuen argaziak. Ni momentuan ateratzen ditun argaziak niretzat eta orain ikusten duzu, ba hori, denbora pasata, ba hartu dutela, ba ez dakit nola zan. Ba indarra edo. No puedes precisar el estado de las cosas, la falta de Lehenengo harremana 2007an izan zen Rafa Rodrigoen bitartez, bera ere bai argazkilaria da eta
ezagutzen ginen batez ere argazki ni banekin bera musiko zela eta Euskal Herria zuzenean osuten 2007an eta ikusi ginen eta hitz egiten ba komentatu zidan ba gero beraiek jotzen zutela karpa batean eta ea animatzen nintzen ba ikustera eta ikusi nituenan lehenengo aldiz eta geratu nintzen ba hori harrituta ze indarra eta zein nena ziren jendea ikusi balin badu Willis Drummond badaki indarra asko daukatela zuzenean ez? Eta dena ematen dutela eszenatokien eta argazkiak ateratzeko holako talde bat beti oso interesgarria da. Ba, indarra, ez dakit. Mugimenduak ze hori da bitartez, osea, indarraren bitartez ba, mugitzen dira eta bere gai gero saltoak eta ez dakit. Talde bat ematen badin badu dena zuzenean, beti doka zerbait ateratzeko argazioetan. Rafa, komentatu zidanean beraiekin joateko furgonetan, ba, nahizun piskatori ere bai, ez? Beraiekin joatea eta segitzea zer zen piskatori kontzerturen egun bat, ez? Eta niri beti gustatu zait ere bai hori atzean dauden gauzak eta soinu frogak eta gero kamerinoen historiak eta, bueno, ere bai beti daukate zerbait, ez? Talde batean. Ez naiz oso beti kamarakin hor argazkia beratzen momentu guztietan, ez? Batasak egia, nola hori, laguna dira, ba, hartzen duzu, pum, botatzen duzu argazkia eta kitio, ez? Ez daude momentu guztietan argazkiak beratzen. Horain poliki-boliki, bai, gandina iz bideoan ateratzen. Horain igaratzen zait asko ikasteko, bideoari buruz. Baina, hombre, ni argazkiak ateratzen disfrutatzen dut asko zuzatzen dut. Bideoan egon behar zara, kanta guztia, ba, prez eta begiratzen, enkuadratzen, zoom egiten eta ez duzu disfrutatzen adibidez kontzertua berdin. Eta, ba hori, kontzertuetan igual hiru edo lau kantak ateratzen ditut bideoan, eta gero besteak argazkiak, eta...